Lehenengo aldiz, 1985 egon nintzen Ekuadorren, El Cocan, herri txikitxo baten. Eta egia esan, badana da esan desberdina, nire lehenengo 15 eguna pasau nintzen esaten, hau Woody Allenen pelikula bada. Zedana da desberdina. Eta gero hortik, ibilina, Zerta Amerika guztian, Nicaragua, Honduras, El Salvador, Guatemala, Mexikon, baina nien egon denbora luzea, baina bai bidaiak egin ditut, kooperazioko bidai asko egin ditut. Eta, azkenean kooperazioak ematen dautzuna da mundua ikusteko beste modu bat, ez da? Beste ikuspuntu bat eta ikustea kultura desberdin asko dagoela eta jente desberdin asko dagoela munduan eta merezi duela mundu hau bere globaltasunean ezagutzea. Medicus Mundi sortzen da estatu mailan 73an Bartzelonan eta 76an Bizkaian. Medikuen elkargotik sortzen da eta egia da, orain momentu honetan ja edozein motatako jentea dagoela elkartean. Azkenean gure egin beharrak edo gure helburuak da osasuna, mundu guztiak osasunaren alde lan egitea eta osasuna eskubide bat ikustea mundu osoan, ezta? Bai hemen jaio edo bai Ekuadorren bizi. Osasuna eskubide bat da eta gaina publiko eta doaikoa izan behar du. Urte hauetan, kooperante eta elkarteak asko aldatu dira. Ni gogoratzen dut oindala 63 urte, oindala 60 urte kooperanteak bidaltzen ziren erizainak, medikuak, eta orain ja badago zan herrialdeetan medikuak eta erizainak, oin bidaltzen duguna da beste motatako laguntza, ez da, eta askoz gehiago lan egiten dugu beste gai batzutan, beti osasunaren inguruan. Ni beti izaten dut, gure peluzerako erronkari garrantzitsuena dela desagertzea eskarelako beharrezkoak munduan. Baina hori zaila danez, gure erronka da lanean jarraitzea herrialde desberdinetan, eta herrialde horretan bertako osasun sistema publikoak sendotzea, oso onak izatea bertan, eta jenteak osasun arazoak dituenean, aukerak izateko gukamen daukagun aukera berdinak, ez da, bai nun nahi egon azkenean. Ze osasun publikoak ez daukazer ikusirik hemen edo Guatemalan dagoena, ez da, ni bai nahi dut bertan hemen daukagun aukitzea adibidez.